ikerketa berri bat aurkezten dugun guztietan gogoratzen dizuegu emakunderentzat oso garrantzitsuak direla ikerketak. Ikerketen bitartez hobeto ezagutzen dugulako gure errealitatea eta horrela erantzun hobeago bat eman ahal dugulako. Ikerketak bultzatzeko ditugun tresen artean bata bekak ematearena da urtero emakundetik berdintasuna eta generoarekin zerikusia duten hiru beka ikerketa laguntzen ditugu eta hori beka deialdaren bitartez egiten dugu. Hauetako bat da gaur aurkeztuko dizueguna. Hemen nirekin Tania Martinez Portugal ikertzailea dago. Berak jaso zuen ikerketa egiteko beka horietako bat eta gaur horren emaitza azaltzera etorri da. Ikerketa honetan indarkeria sexistaren azterketa egiten da testu inguru konkretu batean, gure herriko inguru aktivistetan hain zuzen ere. Berak hobeto azalduko digunez, zenbait berezitasun aurkituko edo aurkitu dizkio testu inguru hauetan ematen den indarkeria sexistari. Eta nik uste dut, ikerketa honek erakusten digula, indarkeria sexista gizarte osoaren arazo bat dala, gizartearen eremu ezberdinetan ematen dala, eta beraz ikerketa honek zenbait estereotipoetatik aldentzen laguntzen digula. Besteak beste, lan honetan ikusten da indarkeria sexistaren imaginarioa aldatu beharra dagoela. Bai, erasoa jasan dituztenei, zein erasotzailei buruz ditugun estereotipoei dagokionez, baita erasoak ematen diren eremuei dagokionez ere. Ikerketa begiteko Tania Martinez Portugal, gizarte mugimenduetako, sindikatuetako, alderdi politikoetako, komunikabide alternatiboetako eta gobernuz kanpoko erakundetako emakume aktivistekin batera aritu da euren narratiba berreraikitzeko prozesu batean.